gauz, eta hori udalarekin hitz eginda antolatu genuen mural bat egiteko euskararen inguruan. Euskararen eguna da abenduak 3an, eta hori egon ginen diseinuak egiten pizka bat eta bozetoak aldatzen. Erakutsi nahi dudana muralean da, justo hori, gauz hemen lemoan eta mendiak eta loreak natura singuratuta, eta gero euskararekin bat doan mural bat. Nire ustez proiektu polita da, ze azkenean herriko eragile ezberdinak batzen gara euskararen egunean aldarrikatzeko gure hizkuntza, eta ze hoberik horrelako margolan bat egita guzti batera, eta guztion artean horrelako babesa erakustu. Sartzen bazara herrire barrure eta ezagutzen duzu ondo izango duzu hau herri da oso ona. Ze adiez dau jentea dendetan bai zoaz, eta danak itotxue agurtu, itotxue barreta. Ero dauz aguriak eta da hor jubilatu eta beti zoazenera, beti izango txue eta izango txue zauzela superguapa eta olako gauzek. Orde nik uste hori da gauzat niri guztiko detan askotan herrien. Ekin da bera idea oso hon bat, azkenean euskera da guri batuten dozkunek, ez? Da gure hizkuntza eta orden Ikusten nire gauzeko oso euskaldunek eta orden nik uste dut batuko dauela jentea euskera zerbait. Doala euskerari buruz eta saiatu garela euskera gehiago itxegiten. Ze azkenean ingo da galduz badugu iten berban. Eta nik uste horregatik indauri lagun murala bai. Ez dela galduko da, ez da hizkuntza bat oso guk ezagutzen dugu, baina jendeak askok ez dago ezagutzen, orden guk zaintzen badugu igual aldugu egin ezagunagoa. Nik animeko nontzen erabiltera, ze azken finean da beste hizkuntza bat, niri teinata hizkuntza nahiko polite, eta azken finean mundu guztiek izten badau, naiz eta jakin mundu guztiek izten badau erabilteari galdu ingo dela, eta ez jatala guzteko galdutea. Ze azken finean da beste hizkuntza bat, eta nitzako balio handi edekona. Euskara hauan dantzan, hori mugimenduan jarraitzea euskaraz galtzeko eta indar emateko, eta gero hori generazioz jarraitzea, lorez lore, jarraitzea pizka bat hizkuntza polita hau mantentzen eta gorantz eramat.